Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiera. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, naturaren doinuak jaialdiari buruz hitz egiteko bere sortzailea Xabani Arantzabe izango dugu. Ondoren, Doneztebeko futbol taldeko lehendakaria Garikoitz eta kapitainetako bat Oier izango ditugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1922an, emakume abertzale batza eratu zuten, EAJ-ko emakumeen antolakundea. Aurreko hilabetean, Bilbon, Sinn Féineneko emakumeen erakunde Kuman Nanbani buruzko azalpenak entzun ostean, hasi ziren bertaratutako emakumeak Euskal Herrian halako erakunde baten sorrera prestatzen. 300 bat emakume batu ziren, eta emakume abertzaleak politikan integratzea sustatu zuten. Emakumeen rol tradizionalak baztertu gabe egin bazuten ere. Kide ezagunenen artean zeuden Elbira Zipitria, Tene Mujika zein Jule Gabilondo. 1981eko egun berean, Irlanda iparraldean 100.000 lagunetik gora batu ziren Bobby Sands Irako militantearen hiletan. Gose greban 76 egune egin ostean hil zen. Baraualdian zehar legebiltzarrerako hautatu zuten Sinn Féin ordezkatzeko. 100 presok adostu zuten astero pertsona batek abiatuko zuela gose greba mugagabea, gobernu britainiarrak preso politiko izaera onar ziezaiela lortzeko borroka luzearen parte gisa. Beste 9 preso ere hil ziren borroka honetan. 7 urteren ondoren, 1988an, Espainiako poliziak Irunen atzemandako 150 kilo kokaina desagertu ziren, inork ikertu gabe. Ia 1000 kilo kokaina atzeman zituztela jakinarazi zuten, eta 2 urtera jakin zen 2 egunera 850 zirela zeuzkatenak, azalpenik gabe. Gertaeran oinarriturik, Negu Gorriak taldeak gertaerei buruzko ustelkeria bestia kaleratu zuen 81ko Gure Jarrera diskoan, Enrique Rodríguez Galindo intxaurrondoko kuarteleko burua seinalatuz. Galindok salaketa jarri zuen eta 2001an epaiketa galdu, taldearen eta Esan Ozenki diskoetxearen aurka, elkartasun oldea eraginez. Berehala, 94ko maiatzaren 7an, Espainiako bueltako etapa eten zuten Nafarroako 100 bat intsumisok. Noaingo errepidean intsumiso presoak askatu zioen pankarta batekin atera ziren errepidera, tropela geldiaraziz. Guardia Zibila intsumisoen aurka gogor oldartu zen, motorrekin pankartaren kontra joz eta ekintzailea kolpatuz. Egun eta urte berean, 94ko maiatzaren 7an, Iruñeko Euskal Jai Gaztetxea okupatu zuen gazte talde batek. Ordua da gaztetxea lelopean. 1000 bat lagunek eginiko manifestazioaren ostean okupatu zuten frontoia, eta berehala 80 bat lagunek osatutako asanblada egin zuten. Polizia hainbat aldiz saiatu zen usten, baina ez zuen lortu gazteen erresistentziaren ondorioz. 10 urteko ibilbidea izan zuen proiektuak auzoan, azkenean Yolanda Barzina alkate zela, 2004an gaztetxea eraitsi zuen arte. Zenbait kide teilatuan egon arren. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, bisita gidatua, bigarren zabalguneak eta etxe merkeak. Goizeko 11etan hasiko da entzierroaren monumentutik. Izena aldez aurretik eman behar da, 2 eurotan. Larun batean, murgiltze esperientzia magikoa, 3 elementu Pompeloko zibiboxean. Eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 5etan eta 7etan gazteleraz izango da. Eguerdiko ordu batean eta arratsaldeko 6etan eta 8etan euskaraz. Sarrera 3 eurokoa izango da. Azkenik, maiatzaren 10ean, igandeko musikak. Navarra Queer Chorusek kontzertua izango du Kondestable zibiboxean, eguerdiko 12etan, sarrera librearekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Ministerioak 81 milioi euroko laguntza bideratuko dio Gitium baterien fabrikari. Lehenengo puntuan, Mikel Irujok oso positiboki ikusten du iragarpena, oraindik behin-behinekoa, eta uste du proiektuari bultzada bat ematen diola. Bigarrenean, etorkizuneko Txinako fabrikak 700 lanpostu baino gehiago sortuko ditu. Argazki nagusian, Jaso ikastolako ikasleek Antonio Pérez Goiena eskolan antolatutako protestan parte hartu zuten, eta bertan aulki hutsak zituen mahai bat ere bazegoen. Honen titularrean,
ikastolek murrizketen aurkako protesta. Eskola komunitate osoak hezkuntza ministroari egoera zuzentzeko eskatzen dio. Tartean, Nafarroak agur esan dio Garaikoetxeari erakundeek eta presidente hoiek parte hartu duten hileta batean. Goian eskuinean, horiz, Nafarroak lehentasuna ematen die barne hegaldiei eta nazioartekoak atzeratzen ditu. Bestetik, Larrugileen etxea eraistea 6 solairu luxuzkoak eraikitzeko. Ezkerreko berrian, Barzina orain 0 ustelkeria zarrotzen da. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Ustelkeriaren aurkako fiskalek abalos jarri dute maskaren kasuaren buru. Epaiketaren amaieran, Lazon fiskalak azpimarratu zuen aldama damututako lekuko bat zela. Irudi nagusian, Yolanda Barzina ikerkuntza komisioaren gelara sartzen da Juan Luis Sánchez Muniain eta Javier Esparzak babestuta. Honen titularrean, Barzinak dio, nire gobernuan ez zegoen ustelkeriarik. Parlamentuko estaldura egungo susmoetan zentratu beharko litzakeela eskatzen du. Eskuineko berrietan, Ameriketako Estatu Batuen eta Iranen arteko hurbilketa itxurazkoak merkatuak bultzatu ditu. Azpian, estatuak 81 milioi bideratuko ditu Lithium bateria lantegira. Ondoren, Madrilen 40 aldia antivirusaren itsasontziko espainiarrentzat. Jarraian, Aita Santua presoekin, etorkinekin eta kongresuan egongo da. Goiko berrietan, Jesus Bañalesen minbiziaren aurkako Europar proiektua. Ondoan, Luz Casal, handikeritik iesi. Azkenik, presentzia politiko zabala Garaikoetxearen agurrean. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Bada garaia bi hizkuntzen eskakizunak maila berean jartzeko. Lehenengo puntuan, euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubidearen alde manifestazioa egingo dute Elak, Labek eta Esteilasek larunbatean, Bilbon. Bigarrenean, euskara gaztelaniarekin parekatzeko epemuga bat ezartzea nahi dute. Argazki nagusian, Donostiako Santelmo Museoan egin zuten hitzaldia, herenegun. Honen titularrean, pantailen kalteak, berehalako erronka. Pantailetara lotuak, zenbateraino eragiten diote pantailek gazteen buru osasunari? Hitzaldia antolatu du berriak. Mugak jarri behar direla ohartarazi dute adituek. Beheko berrietan, hizkuntz eskubideen behatokiak elkarsaria jaso du. Ondoan, Ajuriaenean agurra Ajuriaeneako lehen lehendakariari. Jarraian, Serie A eta 3, Manuel Itxausti, dokumentalista. Goiko berrian, Nafarroako ikastolek karrikara atera dituzte mahaiak ikasgelak ixtearen kontra protesta egiteko. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hezkuntzako gatazkak egonkortasuna mehatxatzen du Nafarroan. UPN-ren lege proposamenak hezkuntza sistemaren inguruko eztabaida berriro piztu du, eta horrek eragina izan dezake Nafarroako gobernatzen. Argazki nagusian, Ajuriaeneak Carlos Garaikoetxearan agur plural bat hartu du. Alderdi politiko eta erakunde nagusi guztietako ordezkariek, baita 100 pertsonalek ere, atzo Ajuriaenean jarritako hilketa kapera bisitatu zuten Carlos Garaikoetxeari azken agurra emateko. Eskuineko berrietan, lasaitasun mezuak MV ondioz ontzian antivirusaren agerraldiaren aurrean. Azpian, euskara oso zaila dela esan du PSeko buru Eneko Anduezak. Azkenik, Naya Aparicio, Realeko jokalariak dio, inoiz baino talde batuagoa izan gara, eta hori garrantzitsua da. Euskal Herria Irratiari dagokionez, honela diote berriek. Eider Garde, 03 plataforma. 03 etaparako bizi baldintza duinak eskatzen ari gara. Lehen etapako aurrei hezkuntza, zaintza eta babesa eskaintzen dizkieten zentroetako profesionalak greba egiten ari dira gaur. 03 plataformak deituta kalera aterako dira euren lan eta bizi baldintzak duinak izan daitezen eskaerak egitera. Bereziki aurren ratioek egin behar dute behera. 2022an egin genuen grebarekin errefortzu hezitzailak jarri dituzte, baina hori ez da nahikoa. Adierazi du Eider Gardek Euskal Herria Irratian. Eskuineko berrietan, Goian, Elisabete Muñoz. Zabalguneak ere topaguneak behar ditu elkartzeko, horretara datoz auzoko jaiak. Bigarren aldiz iritsiko dira urtengo udaberrian Zabalgunera auzoko festak. Ia seguraldiarekin izandako sortea ez errepikatzea espero dute, erauntsia izan zuten.
eta elkartzeko gune bilakatzeko aukera ematea. 3 egunetarako egitaragua prest dute auzokideek eta festan murgiltzeko gogoz daude. Maiatzaren 8, 9 eta 10 ospatuko dituzte jaiak Iruñeko Zabalgune auzoan. Behean, Gorka Armendariz, Leiotikan. Gure erritmoak errespetatu ditugulako iraun ditugu 30 urte. Etorkizuna ginenean eta taldearen 30. urte hurrenaren bira tartean, talde iruindarrak 3 urte darama oholtzatik ia jetxi gabe. Iritsi zaie hartara atxeden hartzeko tartea. Hori baino lehen, datorren larunbatean maiatzaren 16an, azken kontzertua emango dute Atarrabiako Totem Aretoan, Ezpalak taldearekin batera. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Xabani, zer moduz? Kaixo, egunon. Gaurkoan, proiektu berezi bati buruz hitz egitera zatoz. Nik ezaguna nuen, baina eskertzen ere etortzea pixka bat hobeto azaltzeko zer den eta zer den egiten dezuena. Gainera, proiektua naturaren doinuak deitzen da, eta orain maiatza bukaeraldean daukazue jaialdia baita ere. Kokatzeko pixka bat, Xabani, konta eguzu, zer den lehenik eta behin naturaren doinuak. Bale, naturaren doinuak, gizarte proiektu bat da, jendeak ikusten duena gehiago jaialdia da, baina berez jaialdia gizarte proiektuaren hankatxo bat da, ez? Gizarte proiektu bat non hezkuntza aukera berdintasuna sustatzen den, hezkuntza artistikoen bitartez, dantza, mugimendua, marrazketa, literatura, hezkuntza artistikoak oroa biltzen dituen guztia, kultura eta naturaren bitartez. Orduan, ikastetxeetan hezkuntza proiektua daukagu, gizarteko hainbat entitate eta kolektiboekin beste proiektutxo batzuk ditugu, eta gero hori guztia holtzaratzen da jaialdian. Eta jaialdiak bere helburua ere badauka, ez? Kultur sustapen hori landa eremuan izatia. Orduan, bere magnitude osoan, ez? Da naturaren doinuak, bai. Proiektu hau nola sortu zen edo? Zein da lehenengo hazia proiektu honetan? Bai, naturaren doinuaken lehenengo hazia jaio zen, 2021 baten, ez? Bizi izan genuen pandemiaren ondorioz, itxialdiak eman zigun guztiatan, ikusi genuen natura eta kulturak bere garrantzia zutela eta bere beharra zutela gure gizartean. Eta orduan izan zen, bultzada bat bezala, ez, hori hasteko. Eta orduan, lehenengo kontzertutxo bat izan zen, naturaren doinuak emanaldi hori, Koldobika Jauregi zenaren Umara Museoan, basoan, izan zen izugarria, eta izan zen emanalditxo bat. Eta gero ja urtez urte, gehitzen jundan gauza bada, gizarte proiektua 2. urtean etorri zen jada, ikastetxeekin, gizarte entitateekin, +65 kolektiboekin, elkarteekin, beste hainbeste ez, eta gaur egun bukatu dugu 3 eguneko jaialdi bat izaten, kongresua edo jardunaldi moduko batzuk egiten, gero 6 hilabeteko gizarte eta eskola proiektu batzuekin, evoluzio bat badago, ez? Zu, Xabani, pertsonalki zeharreman daukazu naturarekin, ze, kultura inguruan egoten dira ekimen pila bat, natura inguruan ere bai, baina gutxiago, eta are gutxiago biak elkartzen dituztenak, zeharreman dezuzuk naturarekin? Naturaren doinuan jaio zen Alkizan. Alkiza, ondo ezagutzen den bezala, landa eremu bat da, naturgune bat da, mendiz inguratua dago, eta horregatik izena du ere naturaren doinuak, ez? Alkizan sortu eta jaiotako proiektu badelako. Eta azkenean ere, hausnarketa betatik non pentsatzen dugun,
Naturak zebe ematen digu guri, ematen digu dena, eta guk zebe egiten diogu naturari kontrakoan, ez? Eta, bueno, bien balantza hori, eta hori ere main gaineratze horretan jaio zen naturan bai. Maiatzaren 22tik 24 izango da jaialdia. Zer ikusi dezakegu bertan? Zer egongo da? Bueno, aurten bosgarren urte benera iritsi gera, uste genuen ez ginela iritsiko, baina iritsi gera. Eta bosgarren urte honetan berrikuntza asko egin nahi izan ditugu. Horien artean, lehen aipatu dudan modura, ikerketa eta transferentzien jardunaldi moduko batzuk, non elkarrizketa bat sustatu nahi genuen herria eta herria zehatzen duten, osatzen duten eragile askorekin, ez Alkiza, baizik eta Euskal Herriko hainbat eragilek, eta aditu edo erreferentetzat ditugun eragileekin ere, ez? Eta bien arteko elkarrizketa bat, non hezkuntza, kulturarteko hezkuntza hitz egingo dugu, ingurune osasuna hitz egingo dugu, kulturarako sarbidea hitz egingo dugu, eta gero jaialdi jasangarri horiek ze oso politak gelditzen dira hitzak, ez? Baina gero jaialdi jasangarri bat zer da, eta guk badakigu landa eremu batean gaudela. Eta landa eremu horretan nola egin jasangarri, ez? Ze guk badakigu herri txiki baten egiten dugula, eta nola egin ingurua errespetatzeko ere, eta aldi berean jarraitasun bat izan dezan urteetan zehar, ez? Bestela ematen du hipotekatzen zerala ja urte askotarako. Hori goizian izango da 9:00-tik 4:00 inguru arte, eta gero ja jaialdiari hasiera emango diogu desio egunarekin, desio eguna beti da berezia, gehien bat protagonistak edo erdigunean jartzen ditugu gaztetxoak, etxeko gaztetxoenak, non euren desioak urtero landatzen dugun zuhaitz batean zintzilikatzen dituzten, ez? Ze desio daukezu zuhaitz honetako zuri eragingo dizuna, ez? Eta, nola 5 urte damakizkigu, 5 zuhaitz landatu ditugu naturaren doinuak basoan, osea que ondo. Zenbat jende esan? Esan, norkaz. Zenbat jende hartuko du parte bertan? Bai, normalian ostiraleko ekitaldia naturaren doinuak desio, eta gero bere jarraian egiten diren jarduera edo ekitaldi osoan, orotara 500 pertsona inguru hurbiltzen dira. Gero beste egunak ere bai badira jendetsuagoak ere, asteburua sartzen delako barnean, eta baina lehenengo eguna gustatzen zaigu pixka bat txikixokoa izatea, ze azkenean petit komite esaten den horretan, beste naturaltasun badago ere, eta nabaritzen da, ez? Eta parte hartzaileak ingurukoak izanez, oso etxeko giroa izate dugu. Eta zuhaitzarena egin eta gero, urtero etortzen dira pailazoak, iaz katxipodetako pailazoak eta biztian, hauten zapotxin eta lore-kolore pailazoak eta bekoie. Eta gero aurtengo berrikuntza nagusietako bat da, ostiralen open mic musika egingo degula. Eta zer da hori, azkenean, jende hasi berri asko daukau inguruan musikan aitzeianak, eta hola, esate genuen ze polita izan daiteken beraiei plaza bat jartzia, ez, euran artean ere ezagutzeko, eta aldi berian, imaginau ez daukezue, 60 minutuko errepertorio bat, eta odun ematen du horregatik ezin gehala holtza baten gainen jarri, ez? Guk 2-3 kantakin edo kanta bakarrakin, jada holtzatxo bat hasteko edo lehenengo pausetxoak emateko, ez? Eta hori da ostirala naturaren doinuak desio. Eta gero gehatzen zizkigu, beste 2 egun, oso potente datoztinak ere, ze 5. urte duenean esan dugu, benga guazen, eta gero igual pixkate beldu sartu zaigu, baina, mantendu dugu benga guazen. Konta eguzu pixka bat, 5. urte honek daukarren hori, asteburuari begira? Bai, larun batean izaten da belaunaldi arteko eguna, orduan aurten nola gizarte proiektuak eskoletan egiten dien eta jartzen dien erreferente profesional batzuk gaztetxo guztien eskura, azkenean, ze adibidez, eta erreferenteak deitzen diegunean dia,
behaien lanbidea beste modu batera ezagutuko ez genukena, ez? Adibidez, erlezainak, sonidistak, zinemagintzakoak, ikerlariak, baina ikerlariak gero kalian ibiltzen dianak One Health bezalakoak, dantzariak, abeslariak, mota guztietako referenteak, beste modu batera agian hainbat etxetan etzienak ezagutuko, ez? Ikasle horiek beste modu batera ez lituzketenak ezagutuko. Orduan hori egiten da, urteko lehenengo 5-6 hilabetetan egin dugu orain eta ari gera bukatzen ja tailerrak egiten eskoletan. Eta larun batian esan genuen baina hau egin da eskola horietan, ez? Eta guk publiko orokorrari zabaldu nahiko bagenio zer. Eta orduan larun bat goizean multitailerrak edo izeneko zera bat antolatu dugu, jarduera bat non disiplina ezberdin askotako zerak etorriko dien, referenteak etorriko dien, eta ordu erdi, 45 minutu luzet horietan, probatu egiten da disiplina hori, ezagutzen da purtxo bat, atetxoak ireki, ez? Behin hori eginda, eukiko ditugu alur dantza taldeko dantzariak dantza kalean egiten, eta gero atxaldian, Bazkalosteko kafea emango dugu, eta Bazkalosteko kafeak batean, Bazkalosteko kantak abestuko ditu. Bertsolarik, kanta ere sustatu nahi dugu pixka bat, giro hori ere sustatzeko, ez? Belaunaldi artekotasun hori ere sustatu nahi dugu, azkenen Bazkalosteko kantak belaunaldi askoren artetik pasatako kantak dira, eta gaur egungo gure belaunaldi txikienek, belaunaldiko txikienek ezagutzeko modu batera izan daiteke, eta plus 65 kolektiboarekin zubilana egiteko. Eta gero eguna bukatzeko aurtengo inbertsio nagusienetako bat izan da gozategi musika taldea etortzea, ze uste dugu belaunaldi asko hartzen dituela barne, eta goazen ospatzera hori ere, ez, 5. urte hobenarekin batera. Eta gozategi musika taldea etorriko da larun bat iluntzian 7:00. Asteburua leporaino daukazuela ikusten dut, nik dagoeneko japuntatu daukat asteburua bazpare, tarterik baldin badaukat bertaratzeko, galdetu nahi nizun, orain igandeare buruz diek baino lehen, nori zuzenduta dago asteburu hau? Aipatu duzu belaunaldiak nahazten dituzuela, baina herritarrontzako da, inguruko herrientzako, edonorentzako nori zuzenduta dago? Bai, jaialdia dago edonorentzako zabaldua edo zabalik, non denei egin nahi diegun leku bat, ez? Etxeko txikienekin hasita, etxeko helduenetaraino, ez? Baina gainera, askotan esaten da, hainbat gizarteko elkarteei ez daukatela lekurik leku askotan, ez? Adibidez, autismoa duten pertsonek, ez daukatela lekurik segun zein lekutan, segun zein jardueretan, gure jaialdia bada horretarako ere, ez? Daude espazio batzuk, habilitatuak nahita hori guztia gertatu dadin, soinuak, zaratak eta kontrolatzen asko saiatzen gea nahita espazio seguruago bat izan dadin, gizarteko hainbat elkartei ere zuzendua dago, eta guztiz ongietoiak dira, urtero etortzen dira, ez, gu saiatzen gera irisgarria izan dadin denontzako, ez? Eta ez, daukazulako zerbait edo gertatzen zaizulako zerbait ezin etortzea, ez dugu hori nahi. Orduan, publiko orokorraz gain, beste hainbeste elkarte eta hainbat eragileri zuzenduta dagoen zerbait da bai. Orain bai, igandea, azkeneko eguna, bertan zer eskainiko duzu azken egunerako? Igandea guretzako egun bereziena izaten da, igandea da naturaren doinuak eguna, ez? Behin igande batean hasi ginen eta igande hori mantendu da urtez urte, eta hermetiko mantentzen dugu, funtzionatzen du ja bere izate osoan. Eta igande hasiko gea urtero astegian bezala nekazari eta artisauen azoka batekin. Ze guk sinesten dugu gure jaialdira holtzaratze bat dela, plaza bat dela, denontzako plaza bat izan behar duela. Eta orduan interesgarria iruditzen zaigu inguruko eragileek, artisauek, nekazariek, gure plaza hori baliatzea euren lan guztiak holtzaratzeko, mahai gaineratzeko, ez?
Orduan, horrekin hasten gera, egia da hauten berrikuntza bezala eta polita iruditzen zaigu biodantza saio batekin hasiko dugu eguna, nahi duenak guztiz gonbidatua dago. Ni naiz oso abila, baina etorri nahi bazute guztiz gonbidatuak zaudete. Eta gero, azoka hori alaitze aldera, soinu txikie, taldea dator, soinu triki eta panderorekin, dantza itera, kantatzera ez, igande eguerdi bateko giroa sustatu nahian ez, urtero oso ondo funtzionatzen duen gauza bada, gainera azkenean denok bukatzen dugu dantzan eta horrela. Egia da, asteburu guztian ere gastronomia postuak izango ditugula, orduan bertan jateko eta edateko aukera dagoela, eta gero ja gure momenturik bereziena izaten da igande arratsaldea, dala naturaren doinuak emanaldi nagusia, ez? Urte guztian gizarte proiektuetan landutako guztia holtzaratzen den momentua. Orduan aurten, hiru ikastetxe etorriko dire, banda bat eukiko dugu, gonbidatu bereziak, Xabi Solano, Cristina Solano, Julen Alonso, Alaia Martin Bertsolaria ere, dantzariak, klapeskolakoak, izaten da oso ekitaldi polita, hunkigarria eta aldi berean, gauza asko jartzen dituena mai gainean edo plazan, jendeari ere pentsarazten diotenak, ez da emanaldi bat aluso, hausnarketarako tarte bat ere luzatzen delako. Eta gero, asteburuari eskerrak eman eta agotzeko, Kita del Pare txaranga urtero legez, beraiek etortzen dira festari amaiera ematea, bai. Zuk esan duzu, Xabani, ez dela jaialdi bat aluso. Eta aipatu duzun gauzekin ulertzen da, zergatik ez den, baina hortaz harago, zer du berezi jaialdi honek? Jaialdi honek berezi daukena da azkenien atzetik dagoen guztia, ez? Ez da jaialdi bat, guazen jaialdi bat itea eta guazen ez. Jaialdi honek balio batzuk sustatzen ditu, inguruarekin errespetuzkoa izatea, horregatik esan behar dugu hainbat urtetik ona autobusa jartzen ditugula bueltaka, jendeak bere kotxea edo bere autoa edo bere ibilgailua ez jarri alizateko, ze ere txiki bada eta errespetatu nahi dugu bertako funtzionamendu guztia, orduan, jartzen ditugu aparkalekuak ere hori errespetatu dadin ondoko herrietan eta autobusa bueltaka ibiltzen da, jaialdi osoan, zehar, gero ere sustatzen dituen gizarte balio horiek, ez, denontzako leku bat, denontzako irisgarria horregatik gure jaialdia doakoa da. Hor dago beti zalantza hori, ez, kultura doakoa izan behar du, ez, baina guretzako kultura eskubide unibertsal bat denez, guk hartzen dugu gure gain karga ekonomiko guztia eta baliabide guztiena jendea etorri dadin, eta behintzat maila sozioekonomikoak ez dezan freno hori jarri, ez, behintzat. Eta beste hainbeste balio, orain denak kontatuko banitu, agian esango zenueke emakume hau nondik atea da, baina bai, ez, sartu lasai gure webgunean eta irakurri lasai interesa baduzu, ez, gu beti gaude irikita proposamen berrietara, irikita gare ere bai kolaborazio ezberdinetara, orduan, hori. Aipatu duzu, hau guztia, zen gauza asko dira, jende asko dabil, alkizan egiten da. Zer suposatzen du jaialdi honek herriarentzat? Jende asko ekartzen du, akaso desatsegina izan daiteke herritarrentzat, baina aldi berean ikaragarrizko bizitza, ikaragarrizko presentzia ematen dio, zein da hor herriarekin harremana? Bai, ni neuz, ni alkizan hazi eta ezitakoa naiz, ez? Eta hasieran nire kezka nagusiena hori zen, ez? Herriak nola erreakzionatuko zuen, eta zer eman, zer hartu, ez? Gure sorpresa onerako, eta egia da, beti oso ondo hartu gaituztela, eta beti laguntzen gaituzte pila bat, benetan, eskerrak ematea besterik ez dauzkau, bihotz-bihotzez, alkizarek asko laguntzaigu, bertako eragile guztiak, bertako negozio guztiak, negozio txiki guztiek, beti beraien aletxoa jarrena izaten dute honek aurrera egin dezan. Egia da, asteburu horretan larun batian eta baita igandian 1000 pertsonatik gora etortzen direla, eta horrek suposatzen duen guztia, ez? Eta beti egiten ditugu balorazioak, aurreko bilerak,
Eta egia esan, beti ondo. Osea, ez dugu izan ez da momentu batean esateko, jo, hau kontrolatu behar da, hau, eta guk ere ardura handia daukagu horrekin, ez? Landa eremuko txikitxo bat da. Baina, bueno, zorionez herriarekin, herria ere gure proiektuaren parte denez, nik uste dut horrek laguntzen duela asko, bai. Beraiekin batera diseinatzeak. Xabani, nola sartzen dira 1000 pertsona alkizan? Ja! Guk ere gauza Oraindik kostatzen zait imaginatzea, ez? Imaginatzen dut espazioa soberan ez dagoela, herri txikia da, gainera egoltza bat dago, imaginatzen dut espazio okupatu ere badagoela beste gauza batzuengatik, non sartzen dira 1000 pertsona horiek? Bai, egia esan plazak engainatu ditu. Iriste zenen autobusak uste zaitu behenean Ebiko udaletxearen parean, ez, ematen du, ostras, hemen, eta egia da, kanpotik ikusi eta esatezu jendetza dago hemen, ez? Baina gero beti dago espazioa ibiltzeko eta gainera guk sustatzen dugun emanaldi ereduetan ez dago holtzarik, ez dugu jartzen holtzarik, dena lurrean izaten da nahita, gertutasun horregatik, ez? Bueno, beti esaten da, ez? Musikariak holtza batera jotzen dituztenean ja gorago, ez? Guk nahita beti lurrean jartzen ditugu, gainera plazak zorionez, eta gure zorionerako baditu horrela koeskatxok, ez? Eta orduan jendeak ikusten du ondo, ez da, esabezula, atzen gelditzen naiz eta ezin dut ikusi, ez baizik eta plazak baditu bere koeskak, eta orduan eseitze bazea pixka gorago, baina arazorik gabe ikusi zenezake. Orduan horregatik horrekin jolastu genezake, ez? Ados, junbarko gera ikustera ea nola sartzen den jende guztia. Xabani, esango zenuke esperientzia pertsonalagoa dela edo kolektiboagoa? Nola bakatu? Esango zenuke esperientzia pertsonalagoa dela edo kolektiboagoa? Nik espero dut esperientzia kolektibo bat izatea, talde handi bat dago honen atzean guztiarekin lan egiten duena, eragile asko daude, beraiena sentitzen dutena proiektua eta nik uste hori oso polita dela. Naizetan izan sustatzaile nagusia, gaur egun talde oso bat gea, eta nik uste hori nabaritzen dela, ez? Hasieran zen, Xabanek tiratzen du eta besteak bagoaz, eta orain da, goazen denok batera, ez? Eta nik uste hori evoluzio hori, garapen hori oso polita izan dela. Gainera, etortzen direnak bai jaialdira eta baita gizarte proiekturara ere, talde sentimendu hori geroz eta barneratu dagoa dute, zerbaiten parte izateko nahi hori, ez? Eta nik uste hori oso polita dela, bai antolakuntzako koordinaketa taldearentzako eta baita denontzako ere, ez? Bueno, beti esaten dugu, ez? Oso anitzak gea eta aniztasun horrek ite gaitu aberats, bai. Bertaratzen den ikusle batek, gero etxera itzultzen denean zerrera emango du? Bueno, nik uste, hasteko emozioa. Neri oso zaila egite zait, horren gandik zehatzea, baztertzia, ze ja da, jaialdia eta emozioa ja badunda kausatuta, ez? Baina, pixkat udunagotik bizi dutenak, hasieran etorriko eta betikoa, ez dute espero ze jaialdi mota den, espero dena da udubiltzea eta kontzertu bat ikustean jo, ez dakit, hane gastronomia postu batzuk eta musika jarri du eta jungo naiz, ez? Eta de repente aukitzezea giro diferente batekin, ez? Nik uste badaukala, eta igual ez da justuan hau esatea, baina badaka giro magiko bat, ez? Landa eremuetan badago giro hori, eta kultur sustapena sartzen badezu musikari ezberdinak, eragile ezberdinak, eta dena inguruko ez osatuta, ez, inguruko eragilez, nik uste giro hori oso etxekua dela, ez? Zer esango zenioke zalantzan dagoen norbaiti ez dakiela asteburu horretan egun bat gorde naturaren doinuen jaialdira juteko? Zergatik jumarko ginake? Hasteko, etorri dudai gabe, enaiz ni honena hau esateko, baina etorri dudai gabe, eta gaina probatu, parte hartu, proposatzen diren gauza eta jardueretan izan honen partez, benetan aberastu dezake asko, bai berarentzako eta baita inguruarentzako ere. Claro, ez dugu asko ipatu, baino nik uste dut goraipatzeko dela zuen lanean ere,
jaialdietan normalean ikuslea da. Kasu honetan, ikusleak asko har dezake parte, bai tailerretan, bai irekitako mikrofono horretan, ezta? Bada jaialdi nahiko ireki bat ikuslearentzako baita ere. Bai, gainera naita emanaldi nagusian ere bertan luzatzen da gonbidapen hori, ez? Ikuslea zera bai, eta bena ez du gurekin dantza egitera? Eta jendeak gelditzen da, bela, nola dantza, gainera Euskal Herrian gera superhermetiko eserita gure aulkitxoan eta ezin mugitu, ez? Baina bai, etorri, eta hasieran jendeak esaten du, ni de palo, ze gertatzen zaizu, buruan, ez? Baina emanaldiak aurrera egin ala, jendea animatzen doa, eta jendea holtzara jotzen da, ez? Eta nik uste hori oso polita dela. Inoiz holtzara igo ez den norbait, edo holtzan jarri ez den norbait, naiz eta guk holtza imaginario hori euki, ez? Linoleo jartze dut, eta gure holtza hori da. Bai, inoiz bere burua holtzan ikusi ez duen batek, batean holtzan dago dantzatzen, eta baina zeiten nik hemen disfrutatu, maitia, disfrutatu. Bai, iaz oso momentu politak bizi izan genitu nobela, oso parte hartze diferentiak eta aldi berian aberatsak izan genitulako, ez? Bai. Bueno, Xabani, bukatzeko azkeneko galdera bat botako dizut. Zer jasoko genuke naturaren doinuak entzungo bagenitu? Zer jasoko genuke naturaren doinuak entzungo bagenitu? Hasteko nik uste ingurua entzutea, ez? Ingurua, ze askotan gure mundu azkar honetan ahaztu ite zaigu inguruan dauden soinuak, zaratak, eta horrek nola eragiten digun guri eta guk nola eragiten diogun naturari, ez? Orduan, gure naturaren doinuak proiektuak badauka, ez? Ingurunea, gizartea entzutekoa, ez? Eta gure ikuspegi hau dela orain deitzen dena One Health, ez? Osasun bakarra daula. Ez dago osasun mentala, ez dago osasun emozionala, dena da bat. Osasun fisikoa, ingurune osasuna, dena da bat. Eta batez balima dago ondo, ez dago bat bera ere ondo. Eta nik uste hori errespetatzea eta hori zaintzia garrantzitsua dela. Eta gauza bera gertatzen da gizartearekin, ez? Denok ez badegu aurrera egiten ez gaude ondo. Eta nik uste naturaren doinuak entzuteak ere hori badaukala, bere gain, ez? Ez dakite ondo erantzun dizudan edo... Bueno, zuretzako dozan erantzuna, zune izenuna erantzuteko, hasi que hortxe utziko dugu. Mi esker Xabani etortzegatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzun. Ondo. Ados mi esker egiten duzuen lanagatik baita ere. Zorte hon eta animo gelditzen zaizuen lanarekin, eta bertan ikusiko gera, hurrengo arte. Eskerrik asko, gero arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur goizean eguzkitsu egongo da eta arratsaldean trumoi ekaitzak jo ditzake. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta 18 eta 21 gradu artekoak izango dira. Egunsentiko behelainoak desegin ondoren eguzkitsu egongo da. Arratsaldean ordea ezegonkortasuna areagotu egingo da eta lurraldean sakabanatuta trumoi zaparrada batzuk bota ditzake eta zenbait lekutan mardulak izan daitezke. Zaparradak hegoaldetik iparraldera mugituko dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da barnealdean eta Kantauri isurialdean ipar edo ipar-ekialdetik joko du, eta kostaldean bizi samar ibiliko da. Ostiralean goizean eguzkitsu egongo da eta arratsaldean giroa ezegonkortu egingo da. Tenperaturak apur bat gora egingo du. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da eta maksimoek beste gradu pare bat egingo dute gora. Aurreko egunean bezala, goiza lasaia izango da, urdingune zabalekin. Arratsaldean berriz, bero-deiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsu batzuk botako ditu, noizbehinka mardulak izan daitezkeenak. Ebro ibarrean, behelainoa sortu daiteke lehen orduetan.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Garikoitz eta Oier, zer moduz? Egun hementxe, Ongi, erki. Gaurkoan, kamisetan ikusten dugun bezala, Don Estebeko futbol taldetik zatozte, Garikoitz lehendakaria eta Oier kapitainetako bat. Konta iguzu, lehenik eta behin kokatzeko pixka bat Don Esteben bertan, zer suposatzen duen futbol talde honek herriarentzat? egia errateko, pues, básicamente erraten alda, pues, kiroliteko bertze aukera bat, eta ez dakit, hola, Doneste bakarri beharrin, pues, Malerreka osoko, pues, klub bat, pues, aukera ematen diona, ja gaztiri futbolin jokatzeko, eta gero, pues, hori, min bat horretako. Esan zen lukete futbola dela Don Esteben gehien egiten den kirola? Bai, alde batetik eskubaloiak ere indar honi du, errekak, eta hori, eta gainera betire izan du bere indarra ez, eskualde mailan, eta nik uste ere bai, futbola orain, indela urte batzuk kluba sortu zelikan, indarra hartu zuen, eta hor daude bai bi kiroloiek dire nik uste indar gehien dutena bai. Hasi aurretik komentatzen genuen 2003an sortu zela, nola sortu zen edo nondikan hasi zen ideia, esateko Don Esteben futbol talde bat sortu behar da? Bueno, egia errateko aspaldiko idea zen, aurreko presidentik eta Jaime, Antonio, han bere garaien elkartu ziren, zonaldin bat ziren ondoko herritakun, Elizondo, Lesaka, Beran bat ziren futbol taldi, eta Don Esteben etxagon futbol talderi, sortu zen, zantzen aukera hori atetzeko futbol taldia, eta basikamente hola zitzen. Txiki-txikitatik, berez Don Estebeko eskolan bat zagon futbol zelaien, futbol alebin maila, 8-10 urteko aurrak hasi ziren, eta pixkanaka, 2007an ja atezen talde handia, eta gero, hor joan zen margenan, aurra, gaztia gailetu arte ekipo handira, hor rintzen, eta gero ja intzelik zikloa bete, ja pixkanaka joan zen errantzuna futbol zelaia eta gaineko guzik etorri ziren. Futbol zelaia etorri zen klubaren ondoren, eta orduan hasieran non jokatzen zen? Erran bezala, hasieran jokatzen zen hor, Don Estebeko eskolako futbol zelaian. Legarrezko dela etzun belarri orduan. Eta ere bai, Tajonarren ere jokatzen zen, orduan zen erantzena femengo futbol zelai hori, eta gero ja, ekipoa handia atezeli, ekipo handiak itxeko partidak Atarrabiako futbol zelaian jokatzen zuen hasiera, gero Uarteko futbol zelaian, eta horti 2011an azkenin lortu zen herrian futbol zelaia itia, eta horrekin itxeko partidu itxien Don Esteben jokatzen ziren, eta kanpoku tokatzen zen lekua. Pero hori diferentzia bat izango da, ez? Etxeko partidak etxean jokatzea eta ez beste herri batean. Bai, nire ez tokatu hori bizitzea, bino bai nik uste dute azkenin barrera bat gisa dela, hori, apuntuko naiz ez, gero aste bururo, joan behar dut Iruñera bai edo bai, internatzeko tokirik ere ez dugu, orduan nik pentsatzen dut aldaketa handia izan zela hori klubarentzat eta nik uste bai. Askotan, klub bakoitzak izaten du bere izateko era, funtzionatzeko modua, bere espiritua. Zein da zuen espiritua, zein da Don Estebeko futbol taldearena? Egia errateko, galdera, espiritu bezala nik uste dut, azkenin zonaldeko jendeari atia zabaldu eta zonaldeko jendearekin aurrera jarraitzea, posible den bitartin, kanpoko, Iruñeko edo, ongitorrik daude, argi dago, beti ere lehentasuna eman horre eta nik uste hori izan dela azken urtetako sekretua aurrera egiteko eta nik uste. Aipatu duzun bezala zuek etzerate egon taldearen sorreratik. Zuek taldean parte izan zeratenetik, zein da taldeak bizi izan duen momenturik zailena edo erronkarik handiena? Ni berez 2007an, hasi nintzen, zeli futbol senior doa handien futbola hor sartu nintzen, hor zantzen, erraten dena, nintzen talde bat, ingurutako jokalarik inguruko ekipon zaudenak,
Torri ziren Donezte bera, hor gintzen talde bat, elkartu ginen, adin guztitako, nik hasiko gaztina nintzen, batzen baten bat 30 urtetik gotxiku, orduan, gintzen talde bat, gehien bat, bloke hon bat iteko, betxitik kantera letzen den arte, manteintzeko. Hor zantziren urte batzuk hasieran eran duguna, astebururo kanpora jamarra. Jokalarik, entrenatu garra, areazko futbol zelai batin, gero jokatzen ginen, artibitzalezko belarra. Jendiaren nahi baldin batzun partidak ustera joan, asteburure, Iruñera jamarra. Orduan, zailtasun handinatako hori, kilometrajea, hemengo karreteran ibili barra hori, hanbertze hori bai. Zure kasuan, Oier? Ni pixko gaztexikoa naizenez, nire kasun zailtasunik ez dakit ez dut hola ikusi, nik uste suerte izan dutela eta narraten den bezala urrezko saso gehien edo nagola kluban barrenin, baina bai, azpimarratuko nuke adibidez, COVID-ko pandemia, horre erabaki barra genuen aber jokatu nahi genuen, ez, pixkotorre dudatan egon ginen ekipu ateri edo ez, eta nik uste hor jendea honitz ere bai pixkot igual alde batera utzi zula, eta orduan jende falta hori. Baina, gero kontraerrana da, ze justo urte horretan lortu genuen kategoria zigotzea, orduan, baina, nik uste hasierako ez jakintasun hori izan dela nik muzitu duten momenturik zaiena edo ezainona. Orain, iztakit hori batuko duzu, baina orain galduko izu, eta zein izan den momenturik politena, bereziena edo... Orokorren erranen dut, igoera gutzik. Jokalari bezala 2009 ere kopa irabazi ginen, Nafarroko kopa. Garai hori agortzan ere polita zan duze. Eta gero erran dutena, 2016ko igoera, lehenbizkoa regionaletik preferentera. Hor ni berez juvenietoko entrenatzen nintzen, azkenin kluboko parte nintzen, orduan hori. Eta gero bertzi, urrengo igoera ere zan duzela 2021 urtean. Hor bigarren entrenatzaile bezala nintzen. Eta azkeneko 2 urte hobetan presidente bezala, azkeneko bi gora horiek, azkenin 3. mailako kategoria handi batera. Zure kasuan, Oier? Nik azkenin berdina ez, egia da futbol zelaia sortu zelikan ere bai, inaugurazio egunaren nik aditz urtzapen nona ditut, dira nitxula 10 urte, baina ez da guretzat hori zen, ume txiki bat izan eta aukera paregabea, eta gero garik errandu bezala, azkenin igoera horiek, bertze zoriontasun bat ematen dizutela, eta azkenin helburua lortze horrek ematen dizun zuri personalki, ez dakit. Kluba txikitik hasten da, txikietatik, eta gero pixkanaka handitzen doa. Zein da gakoa klub batek handitzen jarraitzeko eta jendea erakartzen jarraitzeko? Ez dakit, gehien bat, gakotako bat zaten alda lehenengo taldia fuerte izatea, do aurrak hasten direnik, lehenengo taldean referentzia hori izatea lehenbizko taldea ongi dago, talde hona da, jokatzen dute, bertako jendikin jokatzen du, horren erantzula gona. Hasten naiz txiki-txikitatik, aukera badut, herrian badut aukera jokatzeko, hori hona da, futbol zelain, orduan, gehien bat, erreferentzia onak izatea, eta gero, herrian bertan jokatze horren aukera zatia. Eta, klaro, hori aipatu nahi nuen, geroz eta erreferentzia hobeak dira, maila zigotzen ari zerate, horrek ere imaginatzen dut, eragina duela, eta geroz eta jende gehiago ekarriko duela, bai txikitan futbolan jolaztera, bai publiko bezala kaso ere bai. Bai, ni, jokalari bezala azken urteetan egia da, nabaritu dutela, ez? Azkenin taldea ongi dagoelekan edo referente hori, ez? Indartsu dagoenean, jende gehiago hurbildu da, ez dakit apoiatzen ere kanpotik oihu gehiago sumatzen ditugu, ez dakit, eta soinu gehiago indugu, orduan, egia da, azkenin jende gehiago erakartzen dugula, ze egoeratan dagoen, ez? Eta egia da erantzuna izan dela, karagarria. Ze suposatu du herri osoarentzat, ez soilik zuek ikustera juten denarentzat, herriarentzat, ze suposatu da azkeneko igoerak?
Egia errateko azkenik da, ez, Nafarro mailen bai, hori Donezteben izena jendiak solastia, mino kanpot ere bai, adibidez Gorka entratzaik errandu berekin jokatutako, bere garain jokatu duen jokalarik, eta errandi hotela, komentatu hotela, zai zaite egiten, orduan, nolako klub txiki bati, hanbertzeko bun hori egitea, polita da. Zein da orain hurrengo helburua? Bueno, lehenik da behin, hirugarren maila berri honetan konpetitzen jakitea. Guk argi dugu, temporada zaila eta luzea izanen dela. Baina, bueno, baditugu nik uste badugula talde aitz polita, gogu, batzugu, ilusioa, eta orduan konpetitze hori eta helburua mantentzea izanen da, dudik gabe, eta Espero zenuten hirugarren mailara igotzea aurten? Egia errateko, erran bezala, joan dela 5 urte igozten lehenbizko aldia autonomikara, eta orduan zahandu zen, pandemiakin, problema horrekin, zahandu zen jeutxiera unitz, orduan zantzen urte hori komian hartin aixa goratzeko, gero ere aixa bajatzeko, talde unitz imarrazuten berrizen kompetizioa konpentsatu. Orduan hori zahandu zen zaila. Eta urtengo helbururik handina, gehien bat zen, behin pinen ja urte bat gehiago autonomikako maila horretan sendotzia. Gero erran ezala, urtia joan zen, aurrera joan zen, ongi emaitzak ematen hasi ziren, astentzera sinesten, eta ikusten duzu, jendia entrenatzera, go gehiokin, dena emaitzak heldu dire, publiko gehiago etortzen zen, bertze taldik utxe egiteragon bertze taldik ere utxe egiten zute, erregularrak zantzen, eta errateko modu otxai aldera ikusten zen, erantzula Donezteben esku dago, gauza bat zerbait handia egiteko, ja ez bakarrik maila mantentu, igoeran amesteko ere bai, eta gero, Claro, agian aurten berdina gertatzen da, akaso hasieran, egunez egungoaz, eta otsailerako agian ja... helburu berdinak joan ginen, konpetitzen ikastera, jakitera eta kategorira, eta azkenin, garik errandun bezala, goikin hasi ginen, konpetitzen, ongi, irabazten, eta abendu aldera ja ikus genuen jode gola segitzen badugu, aukerak izan ditugu, eta bai. Ea aurten horrela den. Aipatu duzu, erreferentek ukitza oso garrantzitsua dela Harrobiarentzat. Klubarentzat, ze garrantzi du Harrobiak? Egia errateko azkenin gerota jokalari gehiago jokatu, gerota maila hobia da, eta orduan aukera gehiago da, lehenbizko taldera jokalari gailetzeko. Nik uste hori, azkenin... Harrobi azkenin nik uste guri bezalako herri txiki batentzat eta klub txiki batentzat dena dela, ez? Txikitatik hastia, denak hasi gara herrian bertan txikitatik, eta hori azkenin dena nada lortu duguna, aurretik etorri direnak, etorriko direnak, eta nik uste horrek eman duela indarra, ez? Gazte-gaztetatik, azkenin zonaldeko jendea hartuz, horregatik. Baude balio batzuk klub bezala guztioi batez ere txikiei transmititza gustatzen zaizuenak? Balore basiko azkenin da laguntasuna, errespetua, txiki-txikitan hasten direlik, kasi erraten dena, konpetitzen ikasi bino lehenagoa da talde hon bati, zerbait gustora egiteko, adinean gotia joan ala, erraten dena juvenil mailan, kadete juveniletan, haietuko daia konpetitzeko garaia. Mino, behin txikitan, zerbait gustora egitekoa. Ez zatia edo obligatua zado badozina, edo ez dakit, mola... Ez, esaten dut, askotan futbola agian ikusten delako kirolen artean deabru gisa, ez, konpetizioa, eta izan daiteke futbola hezkuntza tresna bat? Egia errateko, zuk erraten duzuna, egia errateko bai. Ikusten duzuli futbola, gehien bat profesional maila, publikoa, ze niveletara, nik uste iristen nahi dela, gero eta okerrago ez dela. Barra libre hori, asteburu joaten naiz,
futbola ikustera, eta nahi dutena egiten aldu, Espogatzen, eta- bai arbitruri, bai aurkariari, da errantzuna, barra libre, ez. Horren kontrakoa da futbol, erratzen da futbol, herrik futbol hau, saiatzera kontrakoa, gustora ibiltzen, ez dakit. Nik uste azkenin kirolak behar dula, ez, edo izan behar dula hezkuntza emateko aukera bat, ez, eta balore batzuk erakutsi, talde lana, humiltasuna, errespetua, eta nik uste balore importante horiek azkenin igual beteratzen dugu, ez, institututan edo eskoletan eta, baina, gero hortikan aparte, bertze zerbait da, eta... Aipatu duzule noier, publikoa geroz eta gehiago nabaritu duzula gerturatu dela. Nahikoa babestuta sentitzen zera eta imaginatu orain mailaz jetxiko bazinate, espero dugu ezetz. Herriak berdin babestuko zintuzketela? Bai, nik uste dut, azkenin eraiek ere konstiente dire, ez, lortu dugun eta ze mailetan jokatu behar dugunez azkenik Espainiako Federazioko lehenbizko, ez, sartzen gara lehenbizko maila hortan eta beraiek beti erraten digute, jode izugarria lortu duzuena eta gu dukabe saiatuko garela ematen alik eta poz gehiena, ez, beraieri eta nik uste besa dugu gainera, azkenin herriko jendea edo kuadrillakoa, edo lagunak, edo familia, denak ezagunak, orduan, bes hori, Aipatu duzue, oraingo erronka badela 3. maila hortan lehiatzea, ekipo hortaz harago, klubak baditu erronkak hurren urteari begira edo datozen urtei begira? Gehien bat, kluba bertzela ongin mantentzea edo daude aurratako talde horiek mantentzea. Helduen urtea begira ikusita zenbaien den, igual, kasi seguro bateko da bertze senior bat, regional talde bat. Azkenin ez dago lekua denantzat lehenbizko talde, orduan fitxa gehiago, jendia kanpora joan barri jokatzera, herrian baino mantentzeko, zaren dut aukera hori, eta gehien bat, hori izaten alda erronkarik onginatakoa. Eta 3. mailara igotze horrek, profesionaltasunera hurbiltze horrek, ze aldaketa ekar ditzake bai jokalarientzat, bai klubarentzat? Ez da geni jokalari bezala, ez dakit aldaketa berexirik ez, bai intensidade gehiago, ez dakit. Ez dakit zer suposatzen aldun, baina ez berez gu gainera humiltasunetik joaten gara, guria egiten dugu, gure partidua jokatu eta gero itxera joan eta lanera eta gauza guztik orduan alde hortatik guri txegu deus aldatuko. Agian hori da sekretua. Bai, azken izaten gara. Zer du berezi Donezteko futbol taldeak? Egia errateko bertako jendikin hau aigarena lortzen nahi dena lortu dugun hau lortzia, azkenin inguruko jendikin. Ez dut erran nahi jokalarin bat hortzen bada kanpotik baztertu nien dugula, hartuko dugu hori da. Mino, ez dakit, klabertako erran dizutera. Inguruko jendikin, publikoa hori identifikatzen da gehiago, eta gero erran dizutena txiki-txikitatik ikustia bertan jokatzeko aukera hori izatea. Ni barrentik bizitzen dutela, nik uste sekretua azkenin, ez dakit, talde bat baino gehiago, kuadrilla bat bezala garela, familia txiki bat, eta ez dakit horrek ahalbidetzen du, konfiantza hori, laguntze hori, eta gero aparte kanpotik ikusten dugun babesa eta animuk ere bai bultzatzen gaituzte, nik uste sekretua dela, garik arandun bezala bai zonaldeko jendia, bai dugun harremana eta bai kanpotik etortzen dena animatzera. Zonaldean ez dago beste herririk lortu duena, zuek lortu dezuena? Bastan 3. mailara igotzen, beti gaztere dula gutxire egon duzen 3. mailan, orduan bai, hor ez dakit, kirol diferentin ere bai, gaur dena egun, erreka egiten nahi dena ere bai, hori ere referente da, ez dakit, Donezte maila, holako bi klub humil batek, hanbertzeko lan hori eta hanbertzeko itia, azkeni ogore bada, parte zanta bainik eta gehiago. Zer mezu bidaliko zeniokete herritarrei?
Gehien bat. Berdin, Bai. hori gu berdin jarraituko dugula, konpetitzen, eta ez dakit animatu orain arte bezala jarraitzera, ez? Eta ez dakit, horixe, futbola edo kluban laguntzera, bultzatzera, eta ez dakit, babes hori matera eskertzen dela barrenetik, eta izugarria dela. Bai. Hemen galdetuko dizut azkeneko galdera bat bukatu baino lehen. Hemen zer da garrantzitsuagoa, futbola edo herria? Ja, nik erraien nuke, ez dakit, herria dula ez garrantzi gehiago. Bai, azpimarratu du benta berriz herria edo malerreka, herria baino gehiago malerrekak dula garrantzia, malerrekako jendeak, ez azkenin, futbola hor dago, jendia etorriko da, joanen da, baina azkenin, ez dakit, kirol bezala edo zein zonaldetan jokatzen duzu, baina malerreka mailan dagoen, ez dakit, duguna orain, ikuste horre dula garrantzi gehiena. Mi esker bioi etortzegatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Gehien bat, orokortuz pixko bat, eskerrak eman, urte hauetan egon duren jende guziri, lanin, apoiatze, denari, hori, eta guain garai honan gaude, ailetuko da garai txarrago, kluban indarra hor segituko du, familia bat izaten segituko du, eta hori, eskerra eman, hor egon duen jende guztiari. Mazorte hon, urrengo urteekin, ea lortzen dugun hor mantentzea, eta urrengo arte. Mi esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.